Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, bere neurrian jartzen zenekin, era maitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean, ta handiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Ah, oino, heldu al haiz. Ederki aspertuta nengoan nire zain oantxe. Ordiziako perie bukaukoek gu juteako. Ezkonduok noiz nahi izaten dizkiagu geure lanak, eta badakik. Lanak, ostiko galanta eman dare ez haute hain erraz botakoi, ohetik behera. Traste haure, izerdituta erosiko huenik. Laguna bisitatzera etorrita, a ze harrera. Hara ze pareja datorren. Oh, lazkao txiki ta Mitxelena. Ai, San Petra, gordinkeriak entzutera ekarriko zinan noski txikiak bere lagun kankailu hori. Bai, entzun ditzala ba. Ze esan nahi du? Zea, guk jo behar zionagu adarra mutiltzar horri. A ze baharrunearrak, zenbaten dauzkazu, etxeko Andre? Bi durotan. Bi duro lakaia, garesti. Garesti, hago isilik, Mitxelena. Nola izango ditu pa garesti? Musika eta guzti izaten ditu hauek eta, ez al dakikoi? Ah, kaixo, pareja. Kaixo, etxeko Andre. Zer moduzko giroa Lazkao aldian. Haize hotza daukagu joan dan aspaldian. Bestela ere bakarrik bizi naiz oihian. Indartuko al gera berotzen hastian. Sukaldean bakarrik ta ohean hotza. Mutiltzar batentzako hain gurutz zorrotza. Sukaldea hola ta hotzago bihotza. Udara etortzeko nik daukadan poza. Aizu Lazkao txiki, zer moduz neguan. Hotzak penaturikan egon naiz lehenguan. Neskazar ipurta handi bat nedukan goguan. Ai zer ondo egongo nintzan aretxen onduan. Hau duk hau, Joxe Miel. Nire laurdena ez haiz eta emakume guztikikin nahi ditek. Bai, zea, mehekin hitza besteik ez ditek nahi. Tratue hi bezalako ederrekin nahi ditek. Ze? Joxe Miel Lazkaoko seme famatua. Leheno gazte izan eta orain zartua. Etsipena dadukat neurekin hartua. Txikia izatea da nere pekatua. Egun on, Joxe Miel. Egun on, zer moduz dijoa salmenta? Eskas, begira, hementxe daukat txoixoa on askoa, ta inork nahi ez. Bai, itxura ona dauka ba. Baserrikua, Mitxelena. Bai, hala da, baserriko txoixoa izaten da, onena. Baserriko txoixoa onena, isilik egon nahi, Mitxelena. Oh? Hementxe neoni baserriko txoixoarekin eta ez zeukat estimazio handirik. Gaztinak aizue neguako ez dau hau baino hobeik. Bai, etxeko andre, gaztaina ederra daukazu. Baina ze esan diok? Ze esan zioat, ba, gaztaina ederra daukala. Hik lotsaik ez daukek, emakume ezkondu bati hola hitz eitea ere, hobe dek isilik egotea. Tira, oso oker hago, Joxe Miguel. Hoi re ba al deu. Bai, oso oker, Joxe Miguel. Hire pekatua ez dek txikia izatea. Hire pekatua dek mingaina luzea eta berdea daukakela. Hik esan berdekerie eta ni kulpante. Hirekin ez zeok emakume artean ibiltzeik. Bai, Joxe Miguel, hik segitzak horrela eta mutilzar hilko haiz. Bai, hortan arrazoi dek, nei ez zaizkidak emakumeok gustatzen. Ah, ez? Nolakoak gustatzen zaizkik ba? Beltzak eta handiak, hi bezalakoak. Ah, hau gizajoa, beltzekin gustatu behar, hemen halako aukera edukita. Hik ez dek nere beltza ezautzen. Joxe Miguel berso bidekin. Nik hartu nahi haut gaur langan, Ik badaki ba ie soldaduzka zer parajetan joana dan. Notizi txarrak zetoztek handik, ta ezin diat eraman. Jakin nahi nikek zer oker bide, eginda daukaken ik han. Alkate jauna nik ez dut egin, komeni ez dan lanikan. Afrikaldeko mora gazte bat, engainatzea baizikan. Ez da dukagu ezen okerrik, zuk baimena emanikan. Amorioan nola ez dan egon, zuririk eta beltzikan. Zatoz, Jose Miel, zatoz freskatzera palmondoen kerizpean. Ai. Uste gabean horra aurkitu nere izate tristea, hainbeste merezi dun bitxia, dana zikinez betea. Nere gaztetako oroitzak eta amazanaren dotea. Pixka bat txukunduko zaitut gaur, nere sehaska maitea. Zure hara ta honuntzakoak, oraindik dauzkat gogoan. Nola astindu izan ninduzun, nik lo hartu zerakoan. Eta amatxo isildu gabe, aritutzen zan ondoan. Ahaztu ezinik oroitzapenak, oraindik dauzkat kolkoan. Baina, bertsotan hasi behar al diagu orain. Beti zure harrera ederra, nere pozgarri izan da. Bazterturikan zaude hainbeste, atsegin goxo eman da. Amets goxoak egiten nitun, zure gainean etzan da. Urte askoan gorde ninduzun, aixaka bitzen nintzan da. Goazen, Joxe Miel, hemen hauts handia zeok eta. Erorrentzako behar dek orduan sehaska, Joxe Miel? Hara bestea berriz, <laughs> hik sortu depa gurdi zahar hau nonbaitetik. Erorrek eskatuta, Joxe Miguel. Batzutan iruditzen zaiak, hik burua zeo zertako daukakela. Hirea ere badek esker ona, Joxe Miel, mesede egitea etorri, ta hau entzun behar. Zaldi min ez nau beharko hik, bate baino gehiago gala jainkoa. Hau ez da hire etxea bezain dotorea, hau baserria dek. Bai, baserria dela ezagun dik. Etzak esan. Zerri usaia itzen diat hemen. Harritzeko aldepa, hi bertan egon da. Tia, deskargan hasi beharko jau. Poliburua ez zaitut izan, behar bezala jasoa. Zure bitartez eman nuen nik, bertsoz lehenengo pausoa. Ta arratoiak puska zaituzte, ez zaude dana osoa. Baina oraindik bizirik zaude, nere liburu gaixoa. Oaine aiko duk txikia zeo zertan. Toki txarrean inortxo ere, berri ezin da mantendu. Ta arratoiak hautsi zaituzte, orrien erdiak kendu. Eta lehenoko zure nausiak hau gertatutzea pendu, hobe genduen armario baten txukun hau jaso bagendu. Negar malkotan egondua naiz, liburuari begira. Gazte denboran nik eman nizun, zuri magina bat jira. Ta arratoiak txikitu eta utzi zaituzte erdira. Ta ganbarako arratoi horiek erdaldunak ote dira. Ikustek, Mitxelena, gerratik salbatu nian da hontako. I, txikia, mesede bat eskatu behar diat. Ni zoratu egiten nau hiri entzuten. Guk bertsotan elkarri zipoka eta gaizki esaka egin behar diagu. Bestela, negarrez jartzen nau Joxe Miguel, tristura jartzen didakik bihotz begietan. Ni oso sentitua nauk, txikia. Ibai hola sehaskako, kankailuei. Lazkao txiki jira batean, izan zaigu lehengo baten. Ez da erreza bost eguneko gauzak bertsotan esaten. Neska ederrak ikusi ditu, ardo goxoak edaten. Konta zaiguzu ze bi aldetik nola ibili zeraten. Nik uste nuen ere berririk, hemen inork ez zekila. Mundu guzira zabaldu berriz, nere viaje isila. Barrungo kezkak zira delako, bisitatu dut Sevilla. Bestelan gabe joan da izan naiz, lagun eme baten bila. Do you want to see a flamenco? Yes! Ik? Noiztik? Txikitatik! <laughs> Bai, hala beharko. Apirileko feria zer dan, aspaldi jakin genduan. Esaten dute ederragorik ez dala izaten munduan. Andaluzira joan eskero, zu joan zaren moduan. Gutxienezko andre koskor bat ekarri behar zenduan. Hauen are baek pa. Txomin, baino ze arraiotan ai di horiek hainbeste kexu ta lanturarekin? Andaluzez, Joxe Miel. Andaluzez? Ez zaharri jo, Txomin, ez zaharri jo. Hauek ez zeukaten nekin alde handirik, hankaluzez. Eh? Amo esa mano como paloma. ¡A la niña! ¡Ole! ¡Ole la gracia! Ahí está bien, ahí está bien. ¡Mujerona! ¡Eso es arte! Eh? Joxe Miel, neska horrek keinua egin dik. Nei, bai zea. Idi egin dik, bai. ¡Ole el salero! Sí que vale. Erantzuiok, Joxe Miel, erantzuiok. Hirekin gustatuta zeok. Ikusi aldek nei botaziak. Haundi eta erraek dantzarioi baino ez dek oso beltzare, beltzagoa balitz. Ara, beltzagoa behar aldek? Bai, beltz beltza. Thank you, thank you, thank you very much, ladies and gentlemen. I have the honor to present the great showman Lazkao Txiki, glory of Basque Country. Ze esan du? Hik ez alekien ba inglesez. Bertso bat, Jose Miel, bertso bat bota behar duzu oraintxe. Ladies and gentlemen, the great Lazkao Txiki will sing an original composition for you. Oh, very good. Hemen inork ezagutuko ez gintuelakoan da. Sevillara heldu naiz, neska baten bila. Lagunik ez dut eta ez nago tranquila. Hemen bada 11 neskatxa ta xila. Premian dagoena altxatu dadila. Ai, Jose Miel, Jose Miel, nire Jose Miel maitea. Ez duzu sinistuko, baina zuk ez dakizu ongi zenbat aldiz gelditu nintzaizun begira Ordizin. Ordizin nei beida? Bai, ferian. Ni han egoten nintzen, berdura saltzen, nire bokazioa ezin eginik. Barkatu, baino egie esan, ez zaitut ezautzen. Ez, ez naiz goatzen, ez naiz goatzen zure aurpegiaz. Ez noski, ni orduan. Han badakizu nolakoa den jendea, Ordizia izan hain txikia da eta hain motzak gara euskaldunok. Aurrena Bilbon egon nintzen. Ezkondu gabe segitzen zenuela jakin nuenean, ni bezalakoak gustatzen zaizkizula konprenitu nuen. Hmm? Nei... Bai, Jose Miel, zure ahotsak, zure doinu eztiak, gauza horiek ezin dira ezkutatu, nik badakit zuri ze gustatzen zaizun. Hemen bel-beltza hik nahiukek ta, bazegok motela aukera, irabazia dala uste ta, erten litekek galera. Ok diru truke etortzen dituk, gizonaren magalera, muxu bat kinuz bi aldu eta goazemak azkar kalera. Baina zer dio ergel horrek? Aizu, ni ez nintzateke diru truke inoren magalera joango. Alderantziz, nik ordaindu ere egingo nuke, Jose Miel, zuk ni magalean hartzeagatik. Ez, Txominek ze esan nahi izan du. Beltzak gustatzen zaizkiola, Jose Mieli. Beltzak gustatzen zaizkizu? Bai, bel-beltzak! Oh! Sevillara joan zerata, horra hartu dezun mina, han ere nonbait zu nahi zenduen, jotzea zeuk tanbolina. Seguru asko penetan zaude, viaje hori egina, giza hortara ibiltzekotan, hobe joan ez bazina. Festak ederki pasatu ditut, ez dut penarik bat ere. Sinistazazu alderdi hartan, toki ederrak badaude. Joan zaitez hara neskatxan bila, lehen izan gabe bazaude. Baina traturik ez zazu egin, ondo rebisatu gabe. Nahiz ta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umoretsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazenduen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bertsotan berriz maisu. Txiki handia zinan zu.